58 kolektibok esku hartu dute 2018ko Sanferminetako programaren diseinuan eta prestaketan, eta programarendako aurrekontuak 6% egin du gora, bat kakotx 36 milioi euro baino gehiago jotzen duelarik. 70 emakumeek eta 30 kolektibok osaturiko batzarrak 6 hilabete daramatza emakumearen etxearen parte hartze prozesuan. Prentsaurrekoa eskaini dute Gaztelu plazan eta udalari hitzetik ekintzetara pasatzeko exigitu diote. Gizartaratze plana pobrezia larrian erdira murrizteko asmoz sortu da. Nafarroko gobernuak agiri berria onartu du Gizarte Ongizatearen Kontseiluko gizarte erakunden aho batezko adostasuna lortu ondoren. Emakume, ikertzaile eta teknologoen ikusgarritasuna gaixoen zaindarien osasunaren arreta iradokitzen duten emakumeak eta emakumea eta moda Nafar Unibertsitateen udako ikastaroen gaiak. Ikastaroak datorren astean izango dira Kondestablen eta Nafarroko Unibertsitate Publikoak eta udako Euskal Unibertsitateak tuteran dituzten egoitzetan. Artea migranten eskubideak aldarrikatzeko errefuxiatuen nazioarteko gunean Itotako ametsak arte instalazioarekin errefuxiatu eta migranten eskubideak aldarrikatu dituzte Iruñako udal plazan. Ekainaren 21ko titularrak birpasatzeko unea. Goazen. 58 kolektibok 2018 urteko Sanferminetako programaren diseinuan eta prestaketan hartu dute parte. Aurten programarendako aurrekontua 6% igo da. Iruñako udalak adin eta ikusle mota guztiendako jarduerez jositako programa aurkeztu du aurten Sanferminetarako. Zeinan aurrendako jarduere garrantzi nabarmena baitute, gune berri bat prestatu baita. Kirol ari izenekoa eta gazteendako programazio berezi eta zabala ere eskainiko delarik. Hiriko folklore aniztasuna aditzera ematen duten askotariko hitzordu musikalak ere hartzen ditu barne. 2018 honetan emakumeen presentzia izango duten su artifizialen bildumak jaurtitzeko eremua handitu da eta programan ezinbesteko diren beste jarduerei eutsi zaie bestea beste, erraldoi eta buru handien konparsari eta herri kirolei. Iruñan, uztailaren 6tik 14 iaz programatutako 425 bat ekitaldirik gehitu behar zaizkio egunero egitekoak diren 6 jarduera. Kirolari gune berrian Kirol Federazioek egingo dituztenak eta gazte eremuan egun jakin batzutan erantzi diren beste jarduera batzuk. Udal programan 480 ekitaldi inguru izango dira guztira eta hoiez gain dozenaka ekitaldi programatu dira hiriko kolektibo eta elkartek kudeatzen dituzten 5 herrigune partizipatiboetan. Programazioaren oinarri dira aniztasuna, emakumeen presentzia eta adin guztietako jende mota oro aintzat hartzen duen eskaintza. Eta gainera, bereizgarrietako bat da programazioa udalarena izaganagatik askoren arteko parte hartze bateratuaren bidez osatu dela. Marka guztiak hautsita. Bat, Sanferminen izaera herrikoia eta familiarra berreskuratzea izan da, eta uste dut poliki lortzen ari garela lortu dugula. Horren adierazgarri dira gaur, gazte eta familiei zuzendutako programazioa orain arte publiko hauek, normalean, kanpoan, doia, ahaztuak gelditzen ziren eta. Guztira 58 kolektibok parte hartu dute eta horietatik 36 zuzenean parte hartzen dute programazio mailaren bitartez, ekitaldien diseinu praktikoan zeinaren azken emaitza 3 bileraren ondotik zehaztu baita. Programazioa osatzen duten ekitaldien zuzeneko aurrekontuari dagokionez alegina egin dela ikusten da. Izan ere 2018ko Sanferminetako programan 1.376 milioi euroko inbertsioa eginda 2017ko edizioan 1.289 milioiekoa, baino 6% gehiago. Foruen plazako gazten eremuak jarduera gehiago eskaintzeak eta Medialuna Parkeko Lubana Arratoan kirolari aurrendako gune berria sortzeak ekarri dute batez ere aurrekontuak gora egitea. Programaziora bideratutako kopuruari erantzi behar zaizkio errefortzuko langileak kontratatzearen ondoriozko gastuak eta hiriko hainbat txokotan paratzen diren komun mugikorrek eragindakoak. Beraz udalak beste hauetara bideratzen duen guztizko aurrekontua
2,24 milioi euro jotzen du. Azken urteotako festetako bereizgarri da jaietan bultzada ematea zuzeneko autogestioari eta auzo zein gizarte kolektiboen inplikazioari. Eta horretarako Iruñeko udalak berriro egin du Alde Zaharrean inguruan zeinbat festa gune sortzearen alde, zeinen kudeaketa hain zuzen aipatu ezaugarriekin bat atozen herri kolektiboen esku egongo baita. Aurten berriz elkartek zuzenean programatu dituzten 5 gune egongo dira: Antoniuti, Basotxoa, Takonera Vistabella, Oko Plaza eta Errekoleten Plaza. Nafarroko ikastolen elkartea Takonera Vistabellan, Eskualde Etxeen Nafarroko Federazioa Basotxoa eta Herri Sanferminak Oko Plaza eta Errekoleten Plaza ekimenez gain. Txirikorda eta Fain izango dira Antoniutiko txostenetako gune kudeatzen, Txosna Boliviarra, Trenza de la Diversidad eta Mujeres del Maíz ekimenekin batera. 2018ko Sanferminetako jaiek adin guztietarako programazioan sakondu nahi dute eta indartzen dute haur, gazte eta familiendako programazioa. Askatasun plazan egon ohi den festak hauek programaren jardurei batu behar zaie iaz sortutako birjolastu gunea, Vistabella Takonera inguruan. Gainera, kirolari estrenatuko da Medialuna Parkeko Lubarnarrotan 11 federazioarekin elkarlanean prestatutako ekintza, kirol aniz egiteko doako gunea izango da. 8 eta 14 urte bitarteko neska mutilei zuzendua, non honako jarduerak eskainiko baitira. Saskibaloia, badminton, esgrima, paseoak piraguan, herri kirolak, hipika, futbola, taekwondo, xakea eta arkutira. Askatasun plazan ez dira faltako egunero arratsaldetako txotxon gio ikuskizunak. Otra konpainia, Maese Villarejo eta Bihar taldea euskaraz konpainien eskutik. Hoi bezala bertatik abiatu eta festa hauek gunea, Ixterakoan Carlos Hirugarrenaren oinezkoen etorbidera iritsiko dira antzerki kalejirak. 2018ko Sanferminek hirian dagoeneko ezagunak diren ekoizleak ekarriko dituzte Brotons eta Almozandia, bai eta talde berriak, Alas de Circo eta La Fam eta itzal handikoa ere Titiriteros de Binefar. 12 eta 17 urte arteko gazte eta nerabendako foruen plazako gune berexia mantenduko da, musika eta berariaz prestatutako arratsalde zein gaueko jarduerekin. Zeinak aisialdi alternatibo gisa programatu baitira haien eskaerak aintzat hartuta. Uztailaren 7tik 14era, 8etatik 10 karaokeak, aparbestak, mega ekortzaileak, giza futbolina eta dantza zein zumba masterklaseak egongo dira. Gauez 11:30 hasita eskintza musikala izango da. Gauez foruen plazan gazteremoa den aldetik tokiko, estatuko eta nazioarteko artisten kontzertuak egongo dira. La Pegatina, Iseo Dosoun, Nati, Peluso, Jupiter Jon, Berritxarrak, Talgo eta Badgial. Eta konpainia plaza bestelako musika, ritmo eta estiloen oasia izango da. Izan ere, uztailaren 6tik 9 Jasfermin zikloko artistak izango dira bertan Kenny Garrett, Quintet eta Carmen Paris besteak beste. Eta 10tik 14 munduko musikak eta soinuak izango dira entzungai. Quantik eta Solea Moreanterekin adibidez, 2 kasuetan arratsaldez eta gauez izango dira emanaldiak. Aurten berriro ere Gazteluko plaza izango da dantzaldietarako gunea. 2 saio egongo dira 7 eta 10:30 salgo eta hilaren 14an arratsaldeko saioa baino ez baita egongo. Ona bertan arituko diren talde eta disjokeiak, DJ Oian Vega, DJ Pablito Mix, Puro Relajo eta ABBA. Hoiez gain orkestra egongo dira La Mundial, Valparaíso, Nuevo Saturno, La Pasarela, Mare Magnum eta Krypton. Eta uztailaren 14an Akerbeltz taldea dantzaldiak egongo dira baitere Gurutzeko plazan, 8 eta 11:30. Honako orkestra hauekin Silene, La Nube, Petanka, Estilo, Mediterránea, Euro Sugar Show eta Arkansas. Uztailaren 13an Zaharren egunean emanaldi berexe egongo da Los Reyes del Guatekeren eskutik. Eskarmentu handia duten Elena Bianco eta Motxirekin revival motako kontzertu batean. Non 60 eta 70ko hamarkadetako pop rock kanta arrakastatsuak interpretatuko dituzten. Uztailaren 14an Los Charros mariachiren txanda izango da.
Nafar musikako bandek Gurutzeko plazako bermuta girotuko dute uztailaren 8-tik 14. Zizur nagusi, Kaskante, Herriberri, Aranguren eta Bianako bandak etorriko dira, eta hoiez gain, orkestra harmonia Daxekoa eta harmonia Baionakoak ibiliko dira ere. Beste urte batez Foruen plazan izango dira uztailaren 8-tik 14 eguerdian herri kirolen ohiko txapelketa eta erakustaldiak, trontza, aizkolariak, txingak, sokatira, harri jasotzaileak. Bai eta kirol tradizionaleko beste modalitate batzutako erakustaldiak ere. Hoi bezala sektore hoietako izen handiko kirolariak izango da bertan ekitaldi jendetsuetarako tokia duen plaza horretan. 2018ko Sanferminetako su artifizialen nazioarteko lehiaketa da gaueko programazioaren ardatz eta urten emakume gehiago egongo dira diseinatzaileen artean eta parte hartzaile gazteagoak langile teknikoen artean. Gainera jaurtiketak egiteko eszenagunea handitu eginda, beti ere gotorlekuaren eremuan. Orain zuek harresietako 150 metro bitarte hartuko dituzte eta jaurtiketaren frontala erreginen bastioitik armada etorbiderako norantzkoan joango da. Lehiaketaren 19. edizio honetan egile su honenak bilatzeari eutsiko zaio, hala erakarrita Espainia, Frantzia, Italia, Danimarka eta Estatu Batuetako diseinatzaileak. Sarasate pasealekua tokiko folklore erakusteko gune izango da eguerdian eta arratsaldean egingo diren ikuskizunen bitartez. Uztailaren 8-tik 14 jotazalek ohiko saioak izango dituzte honako talde eta eskola hauen eskutik. Voces Riberas, Voces del Ebro, La Ribera Canta, Roberto Urrutia eta Corrientes Navarras. Voces Navarras eta Camino Martínez Jota Eskola. Arratsaldean berso saioen txanda izango da eta dantza ikuskizunena ere bai. Riba Foradako makil dantzarirekin eta Otsagabiako muskilda eta hortzadar taldekin esaterako. Txikiendako magia eta antzerki ikuskizunak egongo dira euskaraz, Zirika Zirkus, Gari Montxo eta Jose Lontxo edo Potx eta Lotx konpainien eskutik. Aipatzekoa da Sanferminetako txistularien alardearen 53. edizioa aurten uztailaren 9 izango dena. Ekitaldi hori programako aintzinokoenetako da eta oraingoan natura eguzki eta uraren omenez egingo da. Urtaro egutegia markatzen duen elementua izaki. Ordu batetan izango da San Jose plazan. Lehen aldiz literatura izanen da nagusi programa ofizialean, aurten irudimenaren eskutik dator argazkia hitzek ere balioa dutelako. Javier Herreak eta Jon Alonsok landu dituzte literatura unibertsaleko hainbat egile zein sortzaileren beste horrenbeste lanetako lehen orrialdeak. Eta horretarako nolabaiteko iragazki bat baliatu dute irakurlek erabili ohi duena, testuan bilatzeko interesatzen zaiona, jatorrizkoak gordetzen duena. Kasu honetan, baztertutako hitzak gorriz zirrimarraztuz, 28 mikronarrazio sortu dituzte, zeinen bidez islatu nahi baitira, Sanferminetako eskailera, suziria, enzierroa, tradizioa, gaua, topaketak, maitasun eta bar. Horrela 60ko hamarkadan matematika eta literatura lotzen zituen abanguardiei zor zaien prozedura baten bitartez egile hauen lanetan esku hartu dute. Cervantes, Goethe, Austen, Dostoievski, Lessing, Tolstoi, Verme, Shelley, Kafka, Woolf eta Munro. Eta metaliteratura horrek Iruñako jaiei buruz hitz egiten du. 70 emakumeek eta 30 kolektibok osaturiko batzarrak 6 hilabete daramatzate emakumearen etxearen parte hartze prozesuan, hemen Iruñean. Prentsaurrekoa eskaini dute Gaztelu plazan eta udalari hitzetik ekintzetara pasatzea exijitu egin diote. Legealdia amaitu aurretik emakumeen etxea sortu dezan exigitu dio Iruñako emakumeen etxearen batzarrak udalari. Izan ere, 3. berdintasun planean aurrikusita dago egitasmoa sortzea. Baita laukoaren akordio programatikoan ere. Sortu ezean, gizarte erdiari bizkarra emanen liokela udalak, Nerea Perez batzarraren bozeramaileak irakurritako testuaren arabera. Udalak 2018ko inbertsio finantziazio sostengarrien aurrekontuaren 8,8% proiektura bideratu dezan nahi dute. Hau da,
500.000 euro. Diru horrekin autobus geltokizarrean 350 metro kuadroko espazioa egokitu nahi dute goiko eta beheko solairuan. Duela 6 hilabete hiriko emakumeen anitasuntaren ordezkaritza irekia. 70 emakumeez eta 70 kolektiboz osatuko da. Emakumeen etxeran sorreran parte hartze proiektuarekin bat egin dugu. Emakumeen artean behar diren sinergiak sortuko dituen eta herriko emakumeen alduntzea. Ikuspegi feminista batetik bultzatuko duen proiektu baten prestaketan gabiltza. 70 emakumeek eta 30 kolektibok osaturiko batzarrak 6 hilabete daramatza emakumearen etxearen parte hartze prozesuan. Emakumeen artean behar diren sinergiak sortuko dituen eta hiriko emakume guztien ahalduntzea ikuspegi feminista batetik bultzatuko duen proiektu baten prestakuntzan gabiltza esan dute. Hiriarentzako beharrezko proiektua delakoan daude, aldaketa une historikoan bai gaude, edozein eratako indarkeria amaitzeko borrokan eta hiri feminista lortzeko eraldaketa sakonean. Eta horren adibidetzat jo dute martxoaren 8ko greba feminista. Hitzetatik ekintzetara pasatzeko ordua dela diote eta konpromiso eskatu diote udalean ordezkaritza duten alderdi politiko guztiei baliabideak jar ditzaten emakumeen etxea eraikitzeko. Emakumeen etxea exigitzen dugu legealdi honen amaiera baino lehen. Pobrezia larria erdira murrizteko asmoz gizarteratze plana sortu eginda. Ongizatearen kontseiluko gizarte erakundeen aho batezko adostasuna lortu ondoren, Nafarroako gobernuak agiri berria onartu du. Eskubide sozialetako lehendakariordea Miguel Laparrak lehenbiziko gizarteratze plan estrategikoa aurkeztu du. Nafarroko gobernuak pobrezia larria erdira murrizteko ezarri duen helburu berretsiz, izan ere 2015 dagokion azken datu erabilgarriaren arabera biztanleen 8,8% pobrezi larrian bizi zen. Planak herritarren partaidetza handia izan du eta esparru honetan lan egiten duen gizarte eragile eta erakundek egindako hainbat proposamen aintzat hartu dira. Duela aste gutxi batzuko planak gizarte ongizatearen kontseiluan ordezkatuta dauden gizarte erakunde, sindikatu eta enpresa erakunde guztien aho batezko adostasuna lortu zuen. Plan honen bitartez Nafarroko gobernuak erdira murriztu nahi du pobrezi larria, izan ere 2015 dagokion azken datu erabilgarriaren arabera, NASTek landutako Nafarroko errentari buruzko estadistika eta komunitatearen urte horretako errenta maila 5.150 euro oinarritzat hartuta, Nafarroko biztanleen 8,8% pobrezi larrian bizi zen. Gobernuak gutxienez 4,4% murriztu nahi du pobrezi larria. 8 pobrezia mailaren azpitik, hau da personen konsumo unitaten batez besteko diru sarreren 30% azpitik bizi diren personen porzentajea. Laparra lehendakariordeak nabarmendu duenez ekonomian eta enpleguan izandako hobekuntzan Nafar gizarte osora ahalik eta erarik bidezkoenean edatzea da helburua. Nafarroan gertatzen ari den aurrerakadan inor atzean gera ez dadin. Enpleguaren arloan babestutako enplegu soziala gisako formulen eta enplegu politika aktiboen laguntzaz foru exekutiboak erantzuna eman nahi die iraupen luzeko langabezian dauden personen egoerarik larrienei, enplegua baita persona hoien gizarteratu eta lan munduratzeko funtsezko elementua. Horrela, planean aurrikusitakoaren arabera, errenta bermatua jasotzen duten personen 50%ek lan munduratzeko aukera izanen dute lehendabiziko 12 hilabeten barruan. Eta gainerakoetan, lan egiteko moduan daudenek lanposturen bat jasoko lukete 2 urte egin baino lehen. Laparra lehendakariordeak ziurtatu duenez erronka zaila da, baina enpleguaren arloan erabilgarri dauzkagun baliabide publiko guztiekin eta enpresa eta gizarte erakunden lankidetzarekin helburu horretara iristea espero dugu.
Planak halaber etxe bizitza arloko zenbait neurri aurreikusi dira. Hoien artean etxe bizitzarako eskubide subjektiboa aitortuko duen lege berri baten onarpena. Puntu honetan, gobernuak alokairu sozialeko etxe bizitza edo alokairu ordaintzeko laguntza eskaini nahi die emantzipazio prozesuan dauden gaztei naiz kolektibo kalte berenei. Hezkuntza arloan hezkuntzarik eza baita bazterketa eragiten duten beste faktoretako bat gobernua eskola abandonu goiztiarra murriztu eta 8%tik behitik kokatzeko modua aztertzen ari da. Beti ere kontuan izan da 2017an arazonek Nafarroko gazteen 11% txiruri eragiten ziela eta 2020ko mugari begira Europar Batasunak 10% helburua ezarri duela Batasun osorako eta 15%koa Espainiarako. Osasunaren arloan planak 10% murriztu nahi ditu errenta bermatuaren jasotzaileen osasun egoeran hautemandako desberdintasunak. Kontuan izan behar da persona hauen osasun egoera biztanleria osoarena baino dexente txarragoa dela. Gaixotasunak pobreziarekin duen lotura estuaren seinale da. Horren harira, haur eta gazteen obesitatea eta gainpisu 3 aldiz ohikoagoa da errenta bermatuaz profitatzen diren personen artean. Faktore hau zuzenean lotuta baitago, elikagai osasungarriak eskuratzen eragozten duen oztopo ekonomikoekin. Era berean, diabetesa ohikoaga da kolektibo honetan. Horrekin batera, nabarmendu behar da errenta bermatuaz profitatzen diren 40 urtetik goitiko emakumeen 40%ak depresio kuadroak dituela edo izan dituela. Azkenik, 5 urteko adinaz geroztik asaldura mental larrien inzidentzia handiago izan ohi da errenta bermatua jasotzen duten biztanleen artean. Planean aurreikusitakoaren arabera adierazleen eta bereziki aipatutako 6 helburu estrategikoen laguntzaz hobekuntza handiagoa eragin nahi zaie gizarte bazterketak gehien pairatzen duten herritarrei. Haur eta gaztei, emakumei, atzerriko jatorria duten herritarrei, ijito komunitateari edota guraso bakarreko familiei. Arazori egun gehien pairatzen ari diren lurraldei arreta berezi emanez. Nafarroko gizartaratze planak urtean 186 milioi euroko batez besteko aurrekontua izanen du. Horren harira, berariaz nabarmendu behar da enplegu politiketan naiz alarguntza pensioak eta gainerako pensio baxuak hobetzeko politiketan egingo den aurrekontu ahalegina. Errenta bermatuan aurreikusitako gastuaren kaltetan batez ere jasotzaileen kopurua garrantzi baten lanatzeari esker. Enpleguaren atalean 12,3 milioiko aurrekontutik 23,1 batera igarotzea espero da 2021erako. Alarguntza pensioetan eta gainerako pensioetan 2021ean 29 milioi euroko zenbatekora iritsi nahi da. 2016an zegoen 3,2 milioiko zenbatekoaren aldean eta errenta bermatuaren kasuan beharrezko aurrekontua 11 milioi murriztu nahi da planaren indarraldean. Bestalde, gizartaratzearen arloan urteko 3,4 milioitik 5,4 milioira igotzea aurreikusi da. Etxe bizitzaren arloan 15,8 milioiko inbertsio aurreikusi da planaren indarraldi osorako eta neurri guztien artean etxe bizitza sozialaren eraikuntza nabarmendu behar da 2018rako eta 2019rako etxe bizitzarako eskubide subjektiboa aitortze xede duten neurriekin batera. Azkenik hezkuntzaren arloari zuzendutako aurrekontua 51 milioiko izanen da 2018-2021 epealdirako eta ahalegin berezia egin beharko da arlo honetan. Emakume ikertzaile eta teknologoen ikusgarritasuna, gaixoen zaindarien osasunaren arreta, iradokitzen duten emakumeak eta emakumea eta moda izango dira Nafar Unibertsitatearen udako ikastaroen gaiak. Ikastaroak datorren astean izango dira Iruñean eta Tuteran. Hurrengo astean Nafarroko Gobernuak eta Nafarroko Unibertsitateak antolatutako ondorengo udako ikastaroei hasiera emango zaie. Emakume zientzilariak, emakume ikertzaile eta teknologoen ikusgarritasuna. Iruñako udako Euskal Unibertsitateak antolatua ekainaren 28-tik 27 izango da Iruñako Kondestable eraikinean.
Gaixoen zaindarien osasunaren arreta Nafarroko Unibertsitate Publikoak antolatuta ekainaren 25-tik 29 izango da, Tuteran. Iradokitzen duten emakumeak gazteak hiperkonektagarritasuneko aroan eziz. Tuterako Udako Euskal Unibertsitatek antolatua ekainaren 27an izango da, Tuterako egoitzan eta emakumea eta moda tradiziotik vanguardiara. Tuterako Udako Euskal Unibertsitateak antolatua uztailaren 1ean izango da, Tuterako egoitzan. Emakume zientzilariak, emakume ikertzaile eta teknologoen ikusgarritasuna, ikastaro hau ikuspuntu ireki eta jakintza alorra hartako batetik matematiketan, fizikan, kimikan, medikuntzan, historioan, ingenieritzan eta bar, tituludun eta ikaslei zuzenduta dago, eta baitere honakoaz konbentzituta daudenei. Guztion ardura dela, meritudun eta prestaturik dauden emakumen zerrenda erabilgarria ikusgarri egitea. Zientzia eta enpresa karreretan maila gorenera iritsitakoena. Aurten bere 2. edizioan ikastaroen orientazio zientzia eta teknologia lanetan emakumearen ikuspuntu historiko eta soziala ematea izango da. Gaixoen zaindarien osasunaren arreta, zaindari rola daukaten personei ongi izate handiago baterako tresnak hornitzea da ikastaro honen helburua. Jarrera kontrolon bat mantentzeko eta gorputz kontzientzia terapia metodoren bidez gorputza zaintzeko. Iradokitzen duten emakumeak gazteak hiperkonektagarritasuneko aroan eziz jarduera honetan Dolors Reixek azalduko digun nola aldatu den gure gazten ekosistema soziala, informatiboa eta ezagutzakoak, eta nola aldatu behar dugun metodologia haiei formakuntza ematerako orduan eta era postdigitalean bizigaren guztiok ere formakuntza planifikatzerako orduan konektatuta bizi diren belaunaldien ezaugarriak kontutan izan behar dira, metodologia pedagogiko eta teknologiko berriak. Eta teknologiak ahalduntze tresna bezala, IKT eta nola mundu eraldatzen ari den paradigma aldaketa bat bizitzen ari garen. Azkenik, emakumea eta moda tradiziotik vanguardiara 2018 honetan emakumearen ikusgarritasunean gizarteak emandako aurre pausoz sinbolizatuta Tuterako Udako Euskal Unibertsitatek arras ezberdinak diren 3 emakume diseinatzaile gonbidatu ditu. Juana Martin razialaren bandera gisa hartutako beltzatik Parisen desfilatu duena. Mexikon arrakasta lortu berri duen eta komiki munduari etengabeko keinuak egiten dizkion Maia Ansenetik pasatuz, edo La Kondesaren eragin militarra erakusten duten jakak, militar kutsukoak eta mugak gainditu dituztenak. ELA sindikatuak exigitu egin du Nafarroko bidaiari garraioaren lan hitzarmenaren mahai sektorialean takografoa derrigorrez erabiltzea segurtasun neurriagatik eta lan baldintza duinak lortzeko asmoarekin. ELA sindikatuak gogorazten du gaur egun 50 kilometro baino gutxiagoko inguruko bidaietan takografoa erabiltzea ez dela beharrezkoa eta salbuespen hori desagertu behar dela. Dena den, Nafarroko enpresa garrantzitsuenek euren bidaia guztietan takografoa erabiltzen dute eta ELAk praktika hori sektore osora edatzea nahi du. Hala ere, patronalaren oposizioa zailtzen ari da mahai sektorialeko negoziazioa, baina puntu hori oso garrantzitsua da, lan baldintzetatik harago doalako, gutxieneko segurtasun kontua da. Artea migranteen eskubideak aldarrikatzeko errefuxiatuen nazioarteko egunean. Itotako ametsak deritzon arte instalazioak errefuxiatu eta migranteen eskubideak aldarrikatuko ditu Iruñeko Udal plazan. Errefuxiatuen nazioarteko egunean arte instalazio kolektiboa muntatu zuten udaletxeko plazan zeharrek eta Iruña Harrera hiriak antolaturik errefuxiatuen eta migranten eskubideen defensan. Hasta romper mi identidad. Que me duele la boca por no hablar mi lengua, que se me rompen los ojos de inventar horizontes entre tanta mierda. ¿Cómo explicarte que este mundo invierte más en que odies que en que comprendas? ¿Cómo explicarte que me siento culpable por estar vivo cuando los que estaban a mi lado cayeron? Y ahora puedo correr y corro. Corro porque mataron a mi novio por ser homosexual. Corro porque exploté una bomba siempre fabricada en Occidente. Corro porque me querían casar a la fuerza. Corro porque los militares venían a por mí. Y ahora me convierto en un despojo cuando la policía me trata como tal. Me convierto en mercancía cuando las leyes me convierten en eso.
Y maldigo a los hipócritas que ahora se rasgan las vestiduras, pero antes legalizaron las devoluciones en caliente, mantienen los CIE y callaron y callan, cuando en Ceuta 15 inmigrantes murieron entre balazos de goma de la Guardia Civil mientras intentaban nadar hasta la orilla. Algún día, la historia juzgará nuestro silencio y nuestras vallas, y las nuevas generaciones preguntarán por qué no hicimos nada. Gerrak, giza eskubideen urraketak edota jazarpena dela eta beren etxeak ustera behartutako pertsonen kopurua egunero handitzen ari da. Dagoeneko 70 milioi dira munduan. Europan 2017an ere nabarmen geratu da Europar Batasuneko erakunde eta gobernuen borondate politiko eza. Pertsonekiko konpromezua duen eta onartutako nazioarteko ituna errespetatzen duen migrazio eta asilo politika bateratua bultzatu beharrean nahiago izan du bere mugak gogortu eta Europako mugak Europatik kanpo eraman. Pertsona migrante eta errefuxiatuen etorrera oztopatzea helburu duen Turkiarekin sinatutako hitzarmen polemikoak Turkian milaka pertsona mugitu ezinik eta benetako babesi gabe geratzea eragin du. Horretaz gain, herrialde seguruago batera iristen saiatzen ari diren pertsona migrante eta errefuxiatuen bideak aldatzera behartu ditu. Hau da, bide arriskutsuagoak hartzera. Alde batetik, giza eskubideak errespetatzen ez dituzten igarotze herrialdeetan milaka pertsona mugitu ezinik geratzea. Eta bertzetik, Mediterraneo itsasoan heriotz gehiago eragitea. Hau gutxi balitz, oso kezkagarria da pertsonen trafikoa leporatuta pertsona migrante eta errefuxiatuen eskubideak defendatzen edota itsas sorospenean aritzen diren pertsona eta erakundeen kriminalizatzeko joera. Honengatik guztiagatik, honako hau exijitzen diogu Europar Batasunari. Mugen esternalizazioa politika hori bertan bera uzteko, laguntza humanitariorako trabak kentzeko, gobernuz kanpoko erakundeen kriminalizazioa bertan bera utziz. Bide seguruak martxan jartzeko arrisku eta heriotzak saihesteko, berehalako kanporaketak bertan bera uzteko, eta azkenik giza eskubideen bertze urraketa larria diren atzerritarrentzako zentroak ixteko. I think today on World Refugee Day it's worth remembering that the borders that we make start, not the physical borders, but the real borders start in our heads, and they start with the language that we use. So when we talk about migrants and refugees, instead of thinking about numbers, we need to think about the fact that they're sons and daughters and neighbours and friends, just like everybody here. Thank you very much for taking part. Goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira, zeruan laino gutxikin egongo da, lainoen tarte lainotxo batzukin. Eguerditik aurrera, lainoak ugaritu egingo dira, arratsaldean noizbenka zaparrada trumuitsuren bat bota dezake. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da. Goizean ipar-mendebaldeko haize ahul bizia finkatuko da. Temperatura maksimoak nahiko jaitsiko dira. Ostiralean zeroa oso lainotsu egongo da egunaren lehen partean. Euri txikia edo xirimiria egingo du egunaren lehen partean. Arratsaldean lainoak gutxitu egingo dira eta zerua arratsalde gauean laino gutxikin geratuko da. Iparraldeko eta ipar-ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura gutxi edo nahiko jaitsiko da.